gaurko plana mendira joatea egin duzu. 3 ordu ibili zeman eta gero, argi dago galduta zaudetela. Hasi dira nekeak, hasi dira azterraldiak, eta jada ez da jakiten ere norena izan da ideia mendira joatearen. Mendira nahi zutela egitea txango, tara maiotik ona nola ez gara joango. Ez gara hemengoak gure kulpa ez da izango, gure kulpa ez da izango. Mendira joatea zen gure laurok funtsa, eta orain behar du guztion laguntza, buru handia baina daukazuzu kutxa, daukazuzu kutxa. Ez dugu ez telefono eta ez irrati, baina serapiorekin badaukagu aski, ze Baranbiokoak mendiko gauza asko daki, gauza asko daki. Egia da gauza asko nik badakit aizu, baina Sabin jefeak bazun hainbat pisu, baina gaur GPS-ak fallo egin dizu, fallo egin dizu. Hau etzen jakizazuen nire imagina, gogoan izan lehenko bidaien mitina, etzen pasak haue, etzen hau pasak, etzen pasako ilardira joango bagina, joango bagina. Ainoarekin joatea ez da ez perfecto, eski da hain txikia eta dagoa ezeko, ez da kapasa ere bidea ikusteko, bidea ikusteko. Ai orain honakoak aizer esan didan, banola ninagoen ilargiari biran, bide horkituko dut izarren dizdiran, izarren dizdiran. Pasatu behar badugu holan hainbat egun, ez daukagu zer janik ta gainera ilun, ea lauren artean nork jan behar du, nork jan behar du. Ba gelditu nahi, ba Serapio gelditu, nahiean beteta, jarri zazu bertsoan oraintxe arreta, Ainoa estan ze aizu txikia da eta, txikia da eta. Goseak hartzen gaitu, denbora joan ala. Ni ikusita enau ez oso alala, Michelinak ez dira, hau da bat azala, hau da azala. Ba orduan guk zer jan, bozkatu beharko, berak ez du balio, ez da zaldantzako, ta bera izara gizarra gogorra delako, gogorra delako. Gogorra naiz eta ez kategorikoa, Ainoa eta Paulakin badugu nahikoa, bihar daukate kriston urdei azpikoa, urdei azpikoa.